Ia zer dugun hemen. Berriz diodoa ideala. Beraz, 0,7 voltiko iturritxoa ez dugu erabili behar. Baizik eta zirkuito laburra. Gero irekita dagoenean, orduen, irekita. VI hemengo muturra. Hau ez dago zintzilikatuta. Honek esan nahi du, hemen tensio iturri bat dagoela, eta hemenik intensitatea ailegatu daiteke edo sartu ere bai. Hau bai dago zintzilikatuta. VO. Muturro horrek erakusten du, ze tensio eskatzen diguten marraztea, hemen grafikoki. 2,2 kilomioko erresistentzia hau, eta hemen 5 voltiko beste iturritxo bat. Hemen 5 voltiko iturria, hemen VI, eta mutur honen VO tensioa erakusten digute marraztea grafikoki, VI-ren tensio seinalea jarraitzen badu seinale karratu hau. Hau da, periodo erdia gaude 20 voltiotara, hemen 20 voltio izan behar ditugu, eta beste periodo erdia -5 Badakizue, seinale karratuak ditugunean egin beharko duguna da biataleko ariketa. Ipin hemen 20 voltio, ebatzi zirkuitu hau kalkulatu beho, ikusi nola dagoen, eta bigarren atalean jarri hemen -5, ikusi nola dagoen, eta kalkulatu beho, eta gero marraztu. Horren, hasi gaitezen, ipini dezagun 20 voltio horiek zirkuitu honetan, eta hasi gaitezen marrazten. Orduen, esan bezala. VI denean 20 voltio, hemen bertan egingo dut. VI denean 20 voltio, dala subperiodo erdi hori. Pentsatu dezagun hau nola egon daiteke. Bale, hemen barkatu, 5 voltio. Hemen izan behar ditugu 20. Horrela egoera honetan gaude. 20, 5, eta norabide honekin hau giratzen egon behar da. Ia seguro. Suposatu behar dut diodo ondagola, marraztu behar dut. Eta marraztuko ditut hemengo iturri hauek. Hauek izango ziren horrela hemen VI, hemen izango genuke 5 voltio, eta hemen lurra. Eta orduen zirkuitu hau ingo genuke. Baina, joateko oitzen liburu hauentako estruktura honekin, marraztuko dut muturroiek horrelaxe zintzilikatuta utzita, baina jakinda VI hauek direla iturriak eta intensitatea ere sartzen dela. Bala, hau ideala baldin bada, orduen 0,7 voltiko iturria ez dut erabili behar, baizik eta erabili behar dut zirkuito laburra. Hemen VO, hau bai zintzilikatuta, 2,2 K, 2,2 K, eta hemen 5 voltio. Ados, ze zirkuito simplea, jakin dezatzu hemen intensitatea pasatzen dela. Orduen esan dugu, hau onda hola, eta zirkuito honetan kalkulatu berko dugu VO, parametro guzti hauen arabera. 5, 2,2, eta hau VI ezaguna. Eta begiratzazue, ze tensio izan behar dugu VO? VO lotuta dago VI-rekin. Diodoa giratzen dagoenez, zirkuito laburra daukagu, eta VO, zirkuito honetan da VI. Ez da? Listo. Bestalde geratzen zaigu konfirmatzea diodo ondagola. Ia, eta hau ondo egiteko intensitatea horrelaxe. Sartu beharko zaio, izango zala zirkuito honetan intensitatea norabide horrekin, eta VI hemen daukagu 20 voltio, aztu zait, 20 voltio genituela, hau izan behar da 20 voltio, eta ez VI. Orduen, hau baldin bada 20, hau 5, intensitatea horrelaxe sartu behar da, ondo egiten badiozue, idea atera behar da, 20, ken 5, 20, ken 5, zati 2,2 kilomio, 2,2 kilomio, ez dut egin behar, zuen dako utzen dut, positiboa dela, ikusten dituen, zati hau, positibo, orduen, ok. Horrelaxe dago, eta orduen VO da 20 voltio. Bale, horrek esan nahi du. VI denean 20 voltio, VI denean 20 voltio, VO da, ere bai, 20 voltio. Bertan egongo ziren biak. Goazen orain, kalkulatzea zenbaden VO, VI denean -5. VI denean -5 voltio. Gabitza jartzen hemen, orain, -5 voltio. Bale, ia, aztertu zago, hemen 5, hemen tensio negatibo hau, beraz, intensitatea horrelaxe joango zen, eta hau ziurrenik dagoela moztuta, ebakita. Bale, konfirmatu dezagun eta ebatzi dezagun VI. VI, dala, -5 voltio. Hau, ebakita baldin badago, zirkuito irekia, idealak eta eredu guztitan hau horrela da, VO zintzilikatuta, 2,2, eta hemen, 2,2, 5 voltioko iturria. Horrelaxe. 2,2 kilomio, eta hemen kalkulatu beharko dugu, eta hau betetzen den edo ez baldintza ikusi. Norabide honekin, plus, minus, VD horrelaxe izango zen. Izan beharko dela, ideala denez, 0 baino txikiagoa.
Bale, ebatzi dezagun. Hemen minus bost voltio. V horrelaxe delako. Hemen bost voltio. Eta hemen intensitaterik ez dagoenez, hau, tilikatuta dagoelako dena, hemen ere bost voltio izan behar ditu. Ebatzita, intensitateak 0, tensioak ere bai. Ikusi dezagun, diodoaren baldintza, ebakiduraren baldintza betetzen den edo ez. VD da, ipurdiaren tensioa minus bost, ken muturraren tensioa bost. Begiratzen minus 10 voltio. Dala 0,7 ez dara, ideala denez, baldintza hause da. Ok, ados, orduen dioda horrelaxe dago, egoera honetan, eta eskatzen digute hemen VO kalkulatzea, dala bost voltio. Bost voltio, ados, orduen, V denean minus bost, VO da bost. Just, adibidez, hau diteke erdia, hemen, adibidez. Hau bost voltio. Bost. Orduen, seinaleak horrelaxe egiten. Jisten da hogeitik bostera, eta gero hogei denan bera ere igotzen da hogeira. Horrelaxe izango zen VO-teraren seinalea. VO izango zen hau seinale berdea. Bados, aurrera.